Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Mutil txiki, txiki, txikia zara zu, ez baituzu jaten isile eta gogotsu. Mutil handi handi egin nahi baduzu, den-denetik asko jan beharko duzu. Opatxoak tababak bazkaritan, galotesne beroa afaritan. Hau amatxondako, Hau aitatxondako, hau kepatxondako. hau miren txondako. Hoi azten dijo agure mutikoa, hoi azten dijo agure mutikoa. Neska txiki, txiki, txikia zara zu, ez baituzu jaten isile eta gogotsu. Neska handi handi egin nahi baduzu, den-denetik asko jan beharko duzu. Katilu bete esne kosaritan, kokota papa biguñak askaritan. Hau amatxondako, Hau aitatxondako, hau kepatxondako. hau miren txondako. Hoi azten dijo agure neskatoa, hoi azten dijo agure neskatoa. Neska edo mutil txiki, txikia zara zu, ez baituzu jaten isile eta gogotsu. Neska edo mutilandi egin nahi baduzu, den-denetik asko jan beharko duzu. Juntxun bari geldi zintzo, ta isilik, jan behar duzu den-dena, den-denetik. Hau amatxondako, Hau aitatxondako, hau kepatxondako. hau miren txondako. Hoi azten dijo agure neskatoa, hoi azten dijo agure mutikoa. Dale, champiñoia, dale. Dale. Champiñoi freskoak, intxoetako champiñoi freskoak, Donostiako champiñoi memelentzat, alegia zuentzat. Badakizue nor naizen, Kakusina, kakusai handiaren Andre Gaizikina. Ea, oiukatu denok nirekin. Gora kakusai eta gora kakusina! Egunen batean, larrutik ordainduko dituzue zuen oiu eta irainak, ba. Kakusai eta biok, geltokiko errege bihurtzen garenean, ez dugu errukirik izango zuekin. Dale! Dale!
bila dau. Zertara dator horren besteko zalaparta. Hara. Kontxo, Jose Lontxo. Norri bila lurrera txampiñoiak botatzen. Kakusina. Tximaluze maltzur hori hemen egon alda. Eta, alde egin du. Ospa. Hanka. Hobe horrela. Bestela badakizue. Dikta. Bere alakabatuko nuke. Ez da munduan Pepillo ikaratuko duen izaki maltzurrik. Pepillo, geldi hor koldarra! Ez egin minik, mesedez, minik, Pepillo. Baina, ze esaten ari zinen, Izaki maltzurrek ez dizutela beldurrik ematen, Izaki maltzurrak esan aldu. Bagaizki esana. Gozoki apurrak esan nahi nuen. Horixe, txiribitonek eman dizkidan gozoki apurrak. Tira ba, beldurrik ezpalin baduzu, Amona Martxelonen sutondoan entzundako istorio beldurgarri bat kontatuko dizut. Ara, Donostiako zaharrek diotenez, geltoki honetan, mamu itxusi bat bizi omen da. Azer gelkeria. Iluna barrean, geltoki hautsik geratzen denean, bere eskutalekutik atera egiten da. Baizera. Eskuetan daramatzan katelodiak mogituz, treneko bagoi guztiak banan bisitatzen ditu. Eta aserretzen denean, geltokiko tren guztiak martxan jartzen ditu. Ni banoa emendik, agur benun. Pepillo, itzuli honea berehala, broma besteik etzen motel. Eta trena? Nik jarri dut Pelipe martxan, mando moderno honekin. Kitxo, Pepillo. Gaurkoz amaitu dira sustoak eta amets gaiztoak. Ederki, ondo iruditzen zait. Ikatz txapelketa egingo dugu. Zer iruditzen zaizu zozketarekin hasten bagara, ondo? Primeran. Hainbeste gora berarekin gure Pelipe gozetuta egongo da honezkero. Ara, ederki, zuetako inorez daizutu izena ematerakoan. Ara, gaur ere gure kutxa hautagaiez beteta. Ia ba, talde gorriarekin hasiko gara beti bezala. Lide Arratibel, etor dadila berehala! Iepa, Lide, arratsaldeon! Kaixo. Zeizen politxaneska! Bai. Konten zaude? Bai. Sorpresa erra izango zen zuretzat, ez? Bai. Ia ba, talde gorria osatzera goaz lagunok. Zein dugu hemen... Inazio Elizasu! Ian on dago, Inazio! Alpa, Inazio! Askar! Alpa, Inazio! Hori da, motel. Jolasteko gogorekin, Inazio? Bai. Bai, ala? Bai. Ederki ba, zorte hon biei talde gorria osatu dugu beraz. Eta orain ezagutu ditzagun talde urdineko partaideak. Ea, hementxe dut lehenengoa. Julen Gartzia! Kaixo, Julen? Kaixo. Zer moduz? Ondo. Ondo, sasoitxu? Bai. Bai, ala behartzaitugu, primeran. Eta zure taldekide ezagutzera goaz oraintxe bertan. Hemen zaitut... Elena Jorge! Kaixo, Elena? Kaixo. Zer moduz, animosa? Bai. Bai, ziur, oso ondo, ezagutzen ditugu, bai talde urdina eta bai talde gorria. Hori da, gaurkoan, 2 neska eta 2 mutil. Trena zain daukagu eta lehiaketa ere bai, beraz, minutu gutxi barru hementxe egongo gera, gero arte,
trikitronera! Mirri eta Txiribiton txatxukeriak egitari utzi eta erakutsi zuen aurpegia. Banuen eta gogoa zuek berriro ere ikusteko. Ez du garritzekoa, hain gara atseginak eta preziosoak, Neo ni ere harrituta nahok, neure burua, gero eta atseginago ikusten diat. Ba, nahaztutago, Mirri, nahaztutago. Zuek ikusteko irrikitan banengoen, zuei gauza garrantzitsu bat esateko baita. Bai. Zerbait ez du zaigu, ala? Bai. Joan den astean, zuei utzi nizkizuen 10 euro. Oietaz ari naiz, oiet gogorarazteko. Gogoratzen zaret ez, da? Ez! Zibi, ez gaituk esertaz akordatzen, Pazientzia saukagu, pazientzia. Pazientzia ez, motel. Izatekotan amnesia izango du. Hori zuzan diat, magnesia. Eta Txiribitoni, bai, oroitzea aiz, ez da? Txiribiton ez duk esertaz akordatzen, mutua delako, bolio. Nola akordatuko da, ba? Ara, entzun arretaz. Joan den astean, Mirri eta Txiribiton, nik zuei 10 euro utzi nizkizuen. Aste honetan berriro ere itzultzeko aginduz. Arrenopola! Hau dukau, aiztiatek zeren zuten, gortu egin hau, gorra neogai, belarriak itxin zaizkidak, jonpelas. Tira, Txiribiton, ik behin dena ulertu duk, ez da? Tortikolisa? Gaur adarra jole etorri zarete biok, Ez du axola. Keinuz esplikatuko dizuet. Begira. Joan den astean Mirri eta Txiribiton, nik zuek bioi 10 euro utzi nizkizuen. Eta... Ai, ama, hau du, desastrea, itxutu egin nauk eztiat ezer ikusten, Txirri, desastrea, dena ilunpetan ikusten dia. Epidemia xelebrea, benetan. Bai, osakideltzaren errua duk, gaizki zaintzen gaitiztek? Ba, lastima, Mirri eta Txiribiton, lastima, alaxe zaudeten ez diok hain gaizki, ezingo duzuelako nire gonbidapena hartu. Gonbidapena? Bai. Ze gonbidapen? Ba, gaur 10 euro jasoko nituela. Pentsatuaz, txokolata da eder bat antolatu dut, baina zuek hain gaixo zaudetenez ezin etorri izango duzue, eta Maitane eta Pepito gonbidatuko ditut. Takitxo? Txirri, eskerrik asko, Benetan, adiskide, ezin hobea izaten naiz batzuetan, Hori, Txiriton, doazela pikutara, Pepito eta Maitane, eta geuro jango diegu txokolatea. Kontxo eta errekontxo. Bapatean ikusten duzue, entzuten duzue, nahi duzuen bezala ibiltzen zarete, aiskiriak ez dut sekula santan, honelako errekuperazioa azkarrik ikusi. Egia duke, babatean sendatu gaitu, babatean, al kompas. Arri-garria, Txiribiton. Naskante utxak zarete, Mirri eta Txiribiton, naskante utxak. Iruzurra sartu nahi izan didazue, eta gainera ez dizkidazue 10 euroak itzuli. Tira, Txirri, nahi baduk, opari egingo dia nire puskar bilduma. Nire puskar bilduma, ara Mirri. Ipurdiaren erdien ematen badia tostiko bat, ez duk sekula santan puskarri botako duntzen. Sekula santan gainera. Zer? Kantuan? Horixe, kantuan eta gainera utziko hau ahotsen nagusia eramateni, protagolisto. Tira, akaso arrazoia duzue. Ze eztabaidan jarraitzen badugu, hemen ditugun lagun guztiak aspertu egingo dira eta
Ze arraio. Lakrin-krun. Behin batez joan nintzen montera. Behin batez joan nintzen montera. Han ikusi nuen Montezen mendia. Lakrin-krun, feri marirena, lakrin-krun, ferirun. Ega zebilela agertu zen pajaro. Ega zebilela agertu zen pajaro. Eta ulertu nuen pajaro txoria. Lakrin-krun, feri marirena, lakrin-krun, ferirun. Ura zen gozoa, txoriaren trinoa. Ura zen gozoa, txoriaren trinoa. Laister jakin nuen trino zen txioa. Lakrin-krun, feri marirena, lakrin-krun, ferirun. Txioark bazuen ederra melodia. Txioark bazuen ederra melodia. Konturatu nintzen melodia doinua. Lakrin-krun, feri marirena, lakrin-krun, ferirun. Loak hartu ninduen, egon nintzen dromido. Loak hartu ninduen, egon nintzen dromido. Ametsegin nuen dromido zen lotan. Lakrin-krun, feri marirena, lakrin-krun, ferirun. Esnatzerakoan txori desaparecido. Esnatzerakoan txori desaparecido. Desaparecido zen desagertua. Lakrin-krun, feri marirena, lakrin-krun, ferirun. Monteko pajaro, txio eta doinua. Ni dromido utzita desaparezitua. Izan zaiteztela ondo bedeinkatuak. Lakrin-krun, feri marirena, lakrin-krun, ferirun. Kakusai handiaren entrega izekina. A ber, isildu pixka bat, entzun. Galdera garrantzitsu bat egin behar dizuet. Nor da geltoki honetako nagusia, Nor da inguru hauetako jaun eta jabea? Zer, Ba ez, Kakusai, nire senar gaizekina, bai. Gora Kakusai eta gora Kakusina. Tare txampiñoiak, tare. Artu.
Kaixo? Jo. Kaixo? Jo. Ezu, nola duzu izena? Anemiren Gorostizi Agirregetia Gaina nire lagunek Txuki deitzen didate. Txuki zea? Gai. Zen polit bada. Ja. Aizu Txuki oso poliki hitz egiten duzu. Gai, dortoka bat naiz. Dortoka bat. Aizu Txuki, ez aiguzu, nun bizi zara? Hemen. Hemen? Hemen. Txano honetan. Gai, hemen gizi naiz. Zu, toki txiki bada zuretzako ez da? Donostiako izuak oso garestiak dira. Ja, egia da. Aizu Txuki, ez aiguzu, nun lana egiten duzu? Lana? Bai. Postetxean. Postetxean? Gai, zergitzu urgenteak. Eta udan? Udan, nun egiten duzu lana? Udan? Groseko ondartzan. Ondartzan? Gai, soroslegat naiz. Soroslea, gai. Itotzen direnak uretatik askar ateratzen ditut. Txuki, joan beharra dugu. Ea, ezan agur eta goazen. Ez. Joan behar dugu, ezan agur? Ez. Junzu. Txuki, goazen, ez. Ez azerretu, Txuki. Begira, egin iribarre bat, horrela, eta goazen. Ea. Eta orain, goazen. Ez. Txuki, ez. Banaikoa da. Ai. Listo. Girusik nago! Ea, goazen, ez. Eta listo, jazta. Eta orain... Egi! Txuki? Egi! Txuki, jun behar dugu, ez. Aizu Txuki, nola esan, jun... Sekolita. Txuki, esku bat da. Naite dut. Aizu, Txuki. Kaixo. Baina, zuk ez hitzekin, Kontxo, ala. Itoko da. Barkatu. Azigeroa. Astakiltena, Kontxo. Nahikoa da, Ondo zairen aitia. Guztuget! Ez, nahikoa da, Kontxo. Barkatu. Txuki? Egi. Nahatu zaitut. Ea, goazen hemendik. Nahatu zaitut. Ez, goazen. Nahatu zaitut. Ea, tira, goazen hemendik. Iepa lagunok, hau pamentxaga berrirore! Kaixo berri! Tira, ikatza bildu dugu eta beroketa ariketa batzuk egin dituzte gure gaurko ikazkinak, ezta? Lehenengoak Lide Arrati Belizena du. Haupa, Lide, arratsaldeon! Kaixo. Zenbat urte dituzu? 8. Eta zer da eskolara joateaz gain gehien egitea gustatzen zaizuna? Tenisa eta piztina. Ara, eta norbait etorri zaizu ikustea? Bai, Naia Naroa, Naiara Silvia, Cesar eta Joaquin. Jesus, neska, ez dakazu aitzakiarik, animo aldetik behintzat. Ia sortea daukazun, Eta, bigarren lehiakidea talde gorrian, Inazio Elizasu da, ez da, Inazio? Bai. Inazio, zenbat urte dituzuzuk? 7. 7, eta zer da eskolaz gain egitea gehien gustatzen zaizuna? Tenisa. Eta, norbait etorri zaizu ikustea? Bai. Ja, esan bazein?
Inigo, beste Inigo, Mikele eta Javi eta Jon. Jesus, talde gorriari etzaio animoa falta, Nabaitu dadila txarro zaparra da horretan. Aupa, zorte hon! Eta orain ezagutu ditzagun gure talde urdineko lagunak. Nortzara, Polilla? Elena Jorge. Elena Jorge. Egialde ikastorara joatea ikaragarri gustatzen zaizula. Bai. Bai, ondo. Eta ze ikastora joaten zara ba? Ikasbide. Ikasbidera, ondo. Eta zein da zure gustokoen duzun ikasgaia? Soinketa. Soinketa, ara, neska kirolaria, primeran. Eta nor dugu morrosko hau? Julen Garzia. Julen Garzia. Aizu, Julen, nondik zatoz? Urnietatik. Urnietatik. Txoritxo batek kontatu dit ikaragarri gustokoa duzula bidaiatzea. Tudelia da. Tudeliara joaten zara? Ara, leku ederra. Eta zein da zure ametxetako bidaia? Afrikara joatea. Afrikara joatea. Ha! Ez duzu gusto txarra, motel, nire junguritzak ez zurekin. Baina orain etorri behar duena, gure Pelipe da. Pelipe, ator! Iepa, badator, gure Pelipe, badator! Etorri, atzean jarriko gara, etorri nazio. Ia ba, gure lekuak hartuko ditugu, hementxe jarriko gara, eta Inaziorekin hasiko gara, bai? Inazio, animo? Ba, hementxe daukazu zure lekua, eta hasi nahi duzunean. Aupa! Iepa! Aupa, Inazio! Ja! Iui, ja! Aupa, Inazio! Bat! Ederki! Iepa! Ia, Inazio! Iepa! Primera, zaritza! Bi! Osongi! Iru! Aupa! Ui, ja! Lui! Aupa, Inazio, animo! Lau! Iepa! Ia, Inazio! Bost! Osongi! Primera, zaritza! Aupa, Inazio, etorrenera! Tira, Inazio primeran aritu da. Bost sartu ditu guztira eta orain lideren txanda da. Beraz, nire hartu zure lekua eta hasi nahi duzunean. Aupa, neska! Iepa, aupa, lidoio indarra! Iepa, Jesus neska! Ba, aupa, makumia! Ui, animo, lide! Bi, osongi! Iepa! Iru, ederki! Ui, tira, lide! Ui! Primera, zabiltza! Lau, osongi! Ia ba! Ui! Osongi, lide, etorrienera! Lidek lau sartu ditu eta orain talde gorriaren txanda bukatu da, beraz? Bankuan deskantzatu pixka bat eta talde urdinari ekingo diogu orain. Elena, Julen, zuen txanda! Tira ba, Elenarekin hasiko gara, bai? Neskarekin lehenengo. Iepa, hartu lekua eta nahi duzunean! Epa! Hau da bindarra, neska! Ianimo! Iepa! Bat! Oso ondo, Elena! Iepa, aupa! Bi! Ederki, Elena! Iru! Osongi! Lau! Primeran! Ui! Animo, Elena! Ui! Ia! Bost! Osongi! Sei! Bikaineska! Zazpi! Jesus! Osongi, Elena! Indarre zaitu da, zazpi sartu ditu Elenak eta orain Julenen txanda da. Beraz, Julen hartu lekua eta animo nahi duzunean. Hasi! Venga, Julen! Ba! Ongi hasizea! Bi! Primeran! Iru! Jesus motel! Lau! Martxa honetan! Bost! Dena sartuko dituzu, Iui! Sei! Aupa, Julen! Iaba! Zazpi! Primeran! Zortzi! Ederki, Julen! Ederki! Amar! Animo! Amaika! Osongi! Jesus! Hau da, hau nivela! Julenek amaika sartu ditu. Guazen danak aurrera. Eta ikusizagun ze gertatzen da. Iaba, ze gertatu da final erdian, talde gorriak hause egin du. Lidek lau sartu ditu eta Inazio berriz, bost. Guztira bederatzi dira. Txaloa, beraientzako. Barkatu, txaloa. Eta bigarren final erdian ikusi duzue, Elenak zazpi sartu ditu, Julenek amaika, beraz, 18 guztira eta talde urdina jokatuko du gure final handia. Baina talde gorria ez da etxera, eskutsi jungo. Motxila mesedez, hementxe dituzue, beraz, beraientzako motxila hauek, iepa hartu zazu eta gure publikoaren txaloak, zorionak. Eta finalistak finala itxoiten daukate, beraz, ikatz gehiagoren bilagoat, eta berehala etorriko gara, gero arte. Agur, guazen entrenatzera.
ikusi aldituzue Mirri eta Txiribiton. Hau desgrazia. Otarteko bat jaten ari nintzen. Eta harriko eskor bat irentzi dut ustekabean. Eta agineko mina daukat ikaragarria gainera. Ezingo dut berriro abestu. Aizue, esan meserez, Mirri eta Txiribitoni dentistaren gana joan naizela. Ados? Mila esker. Eta barkatu eragozpenak sentitzen dut. Popi, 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 popi. Txiribiton, gaur ebakuntza larri egin behar diegu, Lagunok, gaur hemen Osakidetza kantolatuta ikusi ahal izango duzue agin ustelak nola erauzten diren, Oduz, eta hori dena, inoren bizia arriskuan jarri gabe. Opela Txiribiton, gaixoak igesein ziguk? Alderantzik esago, alderantzik ez, egin ez ere alderre bese hongo duk. Ea, Txirri, zabaldu ahoa. Ahoa zabaltzeko flautas. Txiribiton, gaixoak Anastasia pixka bat berri. Ea, Txirri, zenbat atzamar ikusten dituk hemen? Bi! Gaixo izabilek. Txiribiton, Anastasia gehiago behar dik. Txirri! Txirri, zenbat atzamar ikusten dituk hemen? Lau! Stop, Txiribiton, naua. Pelas, basurdea, jo, pelas. Suabexako behar diagu, lasaituta, baina ez dik siesta monumentala egin behar ere, Mesedez, txano, kendu, mesedez, xapitxori kendu, txano gorritxoren lenguzina zorroa ematen diketa. Erne lagunok. Mesedez, orain Txiribitonek eta biok, erasoaldi galanta egingo diogu agin ustel horri. Hame? Egon? Ia, zertzen. Baina, hau zer, eta baina naukita zeu, hau antzatuta, mesedez. Ne, hau duk agin pusketa, jopelas kursala ematen dik. Txiribiton, indarrestira, Ondo, Txiribiton, ondo ez! Perfecto! Listo, Txirri, orain, xano berriro, Xano, nazkagarriak! Desastre kompletoa zareten Mirri eta Txiribiton, kompletoa! Txirri, oain ere purrustaka. Purrustaka? Okerreko agina atera didazue, usteldua daukadana beste onoko hau da, eta ez atera didazuena! Tira, gero jarraituko dugu gure lan horrekin, Eta, zer nahi duzue bitartean ni hemen fandangoa dantzatzen astea, ala? Ez,
zen nahi duk izatea. Eta zer lan nahi duzue, nire haua erabat txikitu, ala? Txiri, lasai guk, lan profesional egin diagu, Toto Pintotxo bezain profesional gaituk, Ide txanda duk, hori. Fandangoa ez diat esango. Baina erabat desafinatu gabe kantatzen baduk, konformatuko gaituk, ez da? Hori da, gora txirri! Biba musika! Tira. Eta biba Toto Pintotxo! Toto Pintotxo ez da txatxua, baina larrun despistatua. Iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula. Iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula. Toto Pintotxo Bilbo aldera, zijoan bada trenean. Txartela eske etorri zaio, trenetako inspektorea. Kapitxo hau zulatu nahi duzu, horren duzu hartasiak. Toto Pintotxo ez da ez, deitu dute polizia. Toto Pintotxo ez da txatxua, baina larrun despistatua. Iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula. Iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula. Bibote dun ertzain lodikote bat, etorri da instantean. Txapurriaz, resfestarako, xabiltza Ferminetan. Ertzainak autoritate handiaz, atera dio karnetan. Abona horri, musuaren bat, devozioa diota. Toto Pintotxo ez da txatxua, baina larrun despistatua. Iaufa la virula virulena, iaufa la virula virula. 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 Iaufa! Hementxe gatoz, finala jokatzera, gaurko bizikleta zeinek eramango duen ikusteko. Finalistak zein baino zein abilagoak dira. Lehenengoak Julen Garzia izena du. Berak finalerdian 11 ikaskusketa sartu ditu. Oporretan, Frantziara joatea gusten zaio, eta jateko gustokoena duena, babarunak eta pizza dira. Txaloa beretzako! Oso ondo, eta gure bigarren finalista, Elena Jorge da. Gaur sasoitxu dator babarrunak bazkaldu bai ditu. Berak gustokoen duen bazkaria pizza omen da. Hori bai, bere bidaiarik gogokoena San Franciscora egingo luke hango kaletan gora eta bere biltzea. Eta bere ama eta bere ezpaklara agurtu nahi ditu. Beraz, jaso dezala txalotza parra da. Ea, eta orain gure Pelipe besterik ez zaigu falta, beraz. Ator, Pelipe! Iepa badator, Felipe! Badator, eta besterik gabe, gure lekuak hartu, eta finalarekin hasiko gara lagunok. Hementxe daukazu zu lekua, Julen, beraz, hasi nahi duzunean! Venga, Julen! Iepa, animo, Julen! Bat, oso! Iui, animo! Ia ba! Bi, ederki! Haupa, Julen, animo! Iru, ene! La, oso ondo aitzea! Ia ba! Bost! Primera, Julen! Sei, ederki! Zazpi! Bika, Julen! Ia ba! Zortzi! Jesus! Ui, behatzi! Ia ba! Amar! Haupa, Julen! Ez da gaizki, Julenek 10 sartu ditu, eta ikus dezagun Elena zer egiten duen orain. Haupa, Elena, zure txanda! Hartu lekua, eta hasi nahi duzunean. Epa, ba! Ondo hasizea, ia ba! Haupa, Elena, animo, animo! Ui, lasaitu, lasaitu! Ui, ia ba, Elena! Bi, hori, lekutikan! Iru, ederki zabiltza, ia ba! Lau! Ene, emakumia! Bost! Ia ba! Ui, ia sartu da! Ui, ia zigarren hori! Ui, animo, animo! Ui, haupa, Elena, berantzki aritu zara, 5 sartu ditu Elenak, eta orain guazen danak aurrera, eta ikus dezagun zer gertatu da finalean. Ia ba, Julenek 10 sartu ditu, eta Elenak berriz 5, beraz, gaurko garailea, Julen dugu zorionak, eta txalo zaparra da beretzako, ia ba, opariak! Zorionak, motel!
Baina, Elena, badakizue ez dela opari gabe joango etxera eta raketa zoragarria eramango du opari eta zuen txalo aztezin hau. Eta Julenentzako baita ere berak irabazi baitu gaurko lehiak eta bizikleta zoragarria zuretzako Julen, zorionak. Tira baguk opariekin, Donostik buelta bat ematera goaz. Oparia disfrutatzera, gero arte. Kaixo. Eskerrik asko. Maguak ikuslegoi gabe ez gara ezer. Eta batzuetan ikuslegoak magoaren lana egite dute. Eta beste batzuetan ikuslegoak laguntzen digute. Hemen laguntzaile oparo ditugu. Baietz pilo bat, baina, barkatu, zeuri izena? Mikel! Txalo zaparra bat eskeniko du. Mikel, etorriko altzera. Eman eskutxoa. Oazen gora. Apa, Mikel, gora. Kontuz, jo. Hemen zaude. Osondo. Mikel, zenbat urte dituzu? Hogeita bostez. Zenbat? Bost urte dituzu. Bueno, goazen atzekaldea eta bitu, Mikel. Eskertuko nizuke, eserlekuan, aulkian esertzia. Eseri. Osondo. Bueno, orain aurkeztuko dudan. Jokua da zapiaren jokua. Joku benetan harri-jarria. Horretarako ze behar dugu? Zapi bat. Mikel, utzi zure mukizapia, mesedez. Horrekin egingo dugu. Mukizapia, bai. Utzi. Itxoin, Mikel, itxoin. Eseri maitia. Mukizapirik ez. Jontxo, arazo bat daukagu, Bueno, mukizapi ez balin bago berdin dio. Utzi zure kartera. Txampona gordetzeko kartera. Nola daukazula? Zapirik ez, karterarik ez, pena bat izango litzake jokua bertan bera ustea, ez? Itxoin, utzi zeure zapatilla, maitia. Utzi zeure zapatilla, zapatillarekin nengo dugu? Bai, osondo. Bueno, zapiaren jokua denez, zapatilla honi, zapia deituko dio. Ados? Ados, Mikel? Bai, behitu, hartu zapia eta bi aldetikan erakutsi zapia. Bai, zapia izango balitu zela? Osondo. Orain, Mikel, hartu zapia eta tolestatu, mesedez. Ezin da, bai, arrazea okazu. Bueno, Mikel, eta orain magiarekin hasiko gea. Urbildu, etorri nekin pixkat. Bai, behitu, zapatia hartuko dugu, eta inpernuko armailuan sartuko dugu. Ados, bertan do. Baina zergatikan deitzen diogu inpernuko armailua? Zergatikan inpernuan suado. Ai, lasai, hau magia da. Bueno, egia esan, horrelako zutea ez da behin esortu. Itxiko dugu, eta zeure zapatilla. Ai ba. Bai, etorri pixat, maitia. Itxoin, maguak gizakia gara baita ere. Eta askotan, edo batzuetan behintzat, hanka sartzen dugu. Eta bueno, maguak hanka sartzen dugunean, bestia baino askoz ez gehiago sartzen dugu. Mikel, itxoin, hau, garbitu ezakegu, itxoin, zeo zer garbitzeko hortikan badago zer, oi, eskarrik asko, beitu elefantia zekartzen digun. Zapia, osondo, beitu, Mikel, hemen jarriko zara, beitu, horrela garbitzen malin badegu. Beitu, txuritzen dijoa, beitu, hartu egunkariaren bipuntxa, beko bipuntxa hartu, ondo, hartu, beitu. Bat, bi, eta hiru. Mikel, itxoin, ze Mikel, joku politxa? Ikasi nahi aldezun nola egiten dan. Bai, beitu, errepikatuko dugu. Beitu, egunkariaren horri alde hartu, beitu zuretzako, pilota txiki bat, egin pilota horrekin. Beitu, eta nik haundiakin nengoet. Beitu, haundia, horrela egin da, beitu, Mikel. Mikel. Bat, bi, eta hiru. Desagertu da! Eta zuria, eske pilota txikiekin, hiru arte zenbatu behar da, beitu, Mikel. Horruzten da, eta ingo dugu, bat, bi, eta hiru. Eta desagertu da, Mikel! Itxoin.
Mikel badaki zaida pentsatzen, eta non dago nere zapia, Mikel, etorri pixkatatzeaka, paperoi ez egin kaso, Beitu. Mikel, hor goian zer daukagu? Itxu. Kua, oso ondo, itxu pixat, oso ondo, hartuko dugu, gora, eta bitxu, Mikel, nire aldamenean jarri. Oain, eskua barrun sartuko duzu, eta atera, zer da? Zapia! Ze, Nola zapi zapati? Ba hemen, ez dago besterik ez? Utxik do, baina... Etorri, Mikel, laguna, etorri pixkat. Zapi polita, Baina zu beste zapia nahi dezu, ez? Bai, Mikel, magian sinisten dezu? Bai, hartu zapia? Argi eta garbi? Sartu zapia barrun, sartu! Ez dago ezertxore barrun, ados? Sartu? Beitu, oain eskatuko nizuke? Eskuak horrela jarri, gogor. Eta hartu, ez hartu, bizkukin horrela, hartu, gogor, venga. Eta orain denok euskalitz magikoak. Eta benetan magian sinisten balin badegu, egoera latzoni, buelta emango dugu beraz. 1, 2, eta 3. Artxila, mortxila. Utzi, 1, 2, hei, zer da? Hei, Mikel, kontuz, lasai, zer dau? Kontxo, lasai, raki, baina zer demontraite zur barrun? Bai, beitu, bai, donostin gaude, donosterraz josita, bai, lasai, kontxo, Mikelon. Hei, baina, itxoin, zozer esango zer, bai, magia doktore egin nahi dezula? Ze, utziko aldiu magia egiten. Bai, utziko aldiu? Beitu, zer ingo dugu? Hau, hemendik hankendu, zu, Mikel, geldikor, eta gure rakik magia egingo dugu. Prest! Beitu, Raki! Oh, bai, joku bitxia. Raki, lasai. Lasai, sartu hor, geldik, hop! Eta orain denok hitz magikoak, Mikel. 1, 2, eta 3. Artxila, mortxila, eta... Oi, itxoi. Zer gertatu hemen, hop! Zer dau? Arrautza, Raki jarritako arrautza. Eta arrautza barruan zer dago? Zeure zapatilla! Mikel, lortu deu! Gutxu bat emango jazu. Eskerrik asko, zoa zure lekura. Txalo, haundi eta ozena Mikelentzat, Jontxo. Eskerrik asko, Mikel, eta eskerrik asko guztioi. Agor, hurrengo arte, eta magia sinistu, Agor! Kaixo lagunok, arratsaldeon, zer moduz zaudete? Aizue, ikusi dituzue txirrimirria eta txiribiton? Beraien bila ari naiz eta ez ditut aurkitzen. Badakizue zertarako nahi ditudan. Oparitxo bat emateko. Inoiz ahaztuko ez duten oparia, bai! Gaurtik aurrera, bailazorik gabe geldituko zarete. Eta Euskal Telebistan gure programazioa bakarrik eskainiko dute, bai! Goizean, betikaka abeslari txapelketa. Eguardian, kaka berri albistegia. Eta gauean, goen kaka, bai, audientzia gehien duen telesaila. Beira, ikusten duzu txampiñoi magiko hau, Honi esker, mundua erabat aldatzea lortuko dut. Bai! Agur! Neska mutikoak triste gatoz. Oso triste. Pela, txirri,
igual, beti trabe egiten. Horrela ez gaituk inoiz postuko. Bai, arrazoi du, Txiribiton, hemen egundoko kiratsa dago, Kiratsa? Nik izango dizuet. Hemen batek izugarrizko puskerra bat du. Puskerra fiziko, kimiko, biologikoa. Ezin izu izango, Pedro Miguel? Bai? Arrazoi du Txiribitonek, ba, egia da. Gaur egia esan ez dugu asko bazkaldu. Esango dizuet, Amoña Martxelonek urdaiazpiko bat oparitu digu iruroi, baina lapurtu egin digute. Dena den gauza bat esango dizuet, Baskalduta edo baskaldu gabe, iruditzen zait puskarronekin Txiribitonek baduela zerikusia, Txiribiton, ea beste aldera begira jarri. Txiribiton, beste aldera. Urdaiazpikoa, Urdaiazpiko gizara joa, Tripontzi lapur mutor txikin honek izugarrizko eraso amazioke gubidarik gabekoa, Txiribiton, egoskorralena, eta lagunengan batere pentsatu gabe gainera, Ni ere gozetuta negoke, erabat gozetuta. Gozetukak? Bai. Bira, Txiribitonek eta biok asmatu diagu metodo berri bat, zera gozeak entzeko. Metodoa? Zen metodo? Itxitzak begiak, kusiko. Begiak itxi... Itxi. Ea ba. Honek psikologiarekin lan egiten dik, Orain irudikatu eure buruan, hortxe, oinen aurrean soruan, ogitarteko handi bat dagoela. Nolako usaila darion. Gerturatu. Nabari dut, bai. Makurtu bizkat, makurtu. Txoixo tortilla otartekoa. Urrenatu. Hartu ogitartekoa. Nazkagarriarenak! Zikituko zaituzet torrapatzen bazaituz, Txiribiton! Beraz, goseak utzi naute eta gainera ipurdiko minez. Kontxo! Barkatu, jauna! Gozetuta zaudela diozu? Bai, mademoiselle, ondo entzun duzu. Goseak amorratzen gainera. Zorioneko azu! Makako sukaldari handia nazu! Bai? Bai, eta nire azken platera probatzea gustatuko litzaiake? Bai, noski, gustora... Tira, pozoinduta ez baldin badago behintzat, Ez. Champiñoiak labean eginda! Wow! Zoragarriak! Janja, morrosko, dena zuretzatu! Ze, dastatu nahi alduzue! Bai! Mira! Dale, bai! Pita! Ea benga txirritate, segi, eta dale! Bako txiago! Honegin txirritate! Asmatu duzue, bete-betean ezue izugarrizko goza daukat. Txirrilekin hitz egin behar dut, ea merienda prestatzen duen, bestela Txiribiton eta biok argaldu ingo gara izugarri, Ikusi aldu zuen txirri nun dagoen? Arratxaldeon, nirri ospetsu eta agurgarria. Izegutzen altzaitu, senyora? Ui, zuk ni ez, baina nik zu bai.
oso pailazok. Ospetsu eta presioa zara. Arrazoi, bai, etxasarratu ezagutu ez bazaitut, baina badakizu. Hainbeste minez leixan daba, dendenak banaka ezin ditutola ezagutu. Uratzen duzu? Normala. Bai, ni sukaldari xume bat naiz, Martinak akusategi. Eta goxatuta zauden, nire azken platera probatzea gustatuko litzaioke. Badakizu, aditu baten iritzia ezagutzeko. Ederki, begira, ara zer egingo dugun. Horren atsegina izan zerenez, oparitxo honekan prestatuta txirri emateko, eta zuri emango dizut. Niretzat, eskerrik asko Murri, ze atsegina zaren. Horrako naiz. Ia. Aizu, mesedez, sustoarekin lehen baino itxusiago zaude. Impiusible ematen zuen, baina bazaude bai. Ze barregarria. Eta non dago merienda hori? Bai. Sekula jandu zuen, janaririk bereziena izango da. Begira. Txampiñoi tortilla ederra zuretzat, Mirri. Papilla ematen du, Baina, aizue, hainbesteko gozea dudanez. Ja, Mirri, ja. Probatu, oso gozetuta bainago. Hau jarriko dugu, Dos, pantaleon astatxoa. Bai. Segi hortika, segi, eta Bi, bai. Gola katxondeoa. Arratxaldeon, txiripatalon. Goxatuta ikusten zaitute. Bai. Baina lasai. Hau jarriko dugu. Bai. Lasai, kankailu. Oraintxe bertan emango dizut, inoiz janduzun meriendariko xoela. Hemengo hau. Txampiñoiak labean egosiak. Zuretzat. Bai. Han nahi beste txiribiton. Bai. Ni berehala etorriko naiz. Oraintxe bertan itzuliko naiz. Ze txiribitan, ez alduzu elefantearen egin behar, Oso ondo. Eta orain egin horro elefanteak bezala. Ederki,
taulak seko utzi ditut, bai, azkenean bai, gora intxertako txampiñoiak! Bai, eta tori! Baita neukere. Ze, Txiribiton, arazoren bat izan duk sukaldariarekin, ala? Zer? Zer esan duzue delau, kakusinia, intxortako tximaluzin zikinaren amregalia? Sentitzen diat, birri, Txiribiton, baina aukera hau ezin dugu alperri galdu. Horize, Donostiako xabortegira edango diego, Txirri. Heldu hemendik eta hemendik. Bat, bi, eta hiru. Ai ama, hau da, kiratxa lagunok, aizue, kakusina eta konpainia etortzen diren bakoitzean, baina honek txerrikorta ematen du, txerrikorta. Hau da, kiratxa. Aizu, Pepito, lanean hasi beharko dugu, Pepito, baina zertan ari zara orain? Etorri honera ipso facto. Ez, enoa. Etortzeko esan dizut. Ez da txiripaz ere. Ara, berehala etortzen ez balin bazara, makinari postua beste bat eskainiko diot, eta kito? Ba, noa, baina ez dut inolako barrerik entzun nahi. Ene, oi, jangoiko magia, baina, ene? Zer, garbik eta lanetan hasteko prest, Pepita? Banekien barre egingo zenuela. Eta zen nahi zenuen ba, Piura horrekin ikusita, negarrez hasteala. Akabo katxondeoa. Ea, nondik hasiko gara garbitzen. Ba, hasi fregona pasatzen, Adibidez, ezkerretik eskubira. Ez. Nola ezetz? Ezetz esan du. Pepito. Nik fregona eskuinetik ezkerrera pasako du. Ara, zuk ikusi, Ekarri dituzu ura eta xaboia? Ez. Ez? Eta zerrekin garbitu behar duzu lurra? Ba, xaboiarekin eta urarekin. Ara, utzi adar jotzeak alde batera, Eta eman gor lurrak dirdin egin arte. Ez. Zer gertatzen orain? Nik leun egingo du. Bestela lurrak dir egin beharrean, ras egingo du. Ara, intzazuztu nahi duzun bezala, eskubitik ezkerrera, xaboi eta urarekin, leun, baina nasi bengoz lanean. Ez! Ai, erotu ingonazu! Zu erdialdean baldin bazaude nik ezin dute zer egin. Ba, neu hasiko naiz, hau txakentzen orduan. Primeran. Gaurkoz, nahikoa garbitu dugu.
Altza Felipe, trulalai, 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 Altza Felipe, trulalai, trulalai. Barreginikan bapo, guazen bai plazara, antxen egingo dugu, gogotik algara. Barreginikan bapo, guazen bai plazara, antxen egingo dugu, gogotik algara. Indikan mutilak barretxo bat bota, bota, bota beste bat, ora indikan bota. Ora indikan eskatxak barretxo bat bota, bota, bota beste bat, ora indikan bota, barreginikan bapo, guazen bai plazara, antxen egingo du.